itsasoan, lakuetan eta ibaietan ura lurrundu egiten du eta gorantz igotzen da. Hangoran ostean lurruntzak bildu eta hodeiak sortzen dira. Gehiago ostean kondentsatu eta berriro ur bihurtzen da. Ur likido zati bat lurrazpian sartzen da eta beste zati bat ibaira joango da. Azkenean ur horrek itsasoan bukatzen du. Lehenago edo geroago ur hori guztia atmosferara itzuliko da, batik bat lurrunketaren bidez. Eta horrela behin eta berriz.